Aurten be, ailegau die San Juanak. Txosna bat orterik egitarau zabal bat prestatu dugu. Geu, jaigiruen murgilduaren, miseriak eta zapalkuntak bere horretan jarrekitan dau. Espresio gordinena Palestinan topau eke. Irralgo estatu sionistak, onjala marka batzuk, hasi egun genozidioa gogorketan dabien ontan, geure babes, zilegiztasun eta elkartasuna Palestinar herri eta erresistentziarako. Urgentziazkoa da, Israelek Euskal Herritik hasitxe Europareño dituen konplizian sinaletia. Euren artien, Mondragon Korporazioa, EHU eta Espainiako gobernu eskertzia. Geurien kapitalismoa miserian gogor jotzen gaitxu. Etxegabetiek, lan baldintza okerrak, poliziari mortizkeria, hori gutxez palit, aurten momentu Euskal Herrixen, 27 langilei bizitzaken dutzu kapitalismoa. Eta bi emakume violentzia matxistak erail ditu. Geure hartien estazenak ezin ditugu gaztu. Estatu burgesetako kartzela, 152 preso politiko batxute dauzta. Hemendik, euren askatasuna exigitzen du. Honek daunei aurre itxeko, antolakuntzan bidie autotu bio. Bere efektibotasuna argi ikusi data. Oso garrantzitsua da esparru zapaldu borrokatzera batzia. Zapalkuntza eta klase bako gizarte baten alde. Hori da euskotzeko beharrezkoa di ezagutuntzako alako gunie. Bezarka apero bero bat, bitoixa eta beto politikoa gustatzen dabitzen kidiek. Konponbide orar, takordau ez du leñolako erosorik onartu. Txonetatik protokolua martxan dau eta inor eraso bat jasango balau jode izela telefona. Gora San Juanak, gora irautza sozialista!